Gipuzkoako Partido Sozialistak oso garbi dauka ezin duela registratu eta ezin duela aurrera atera Martin Garitano Gipuzkoako diputatu nagusiaren kontrako zentsura moziorik, hain zuzen ere, 14 boto beharko lituzkelako hortarako eta PPek babestuko balitu ere, guk ez genukelako maniobra hortan parte hartuko. Beraz, hori ez da posible izango eta ez da posible izango guk legealdi honen hasieratik esan dugulako ez dugula Bilduren kontrako frontetan parte hartuko. Eta ez dugu parte hartuko, sinistuta gaudelako herriak eman dien agintea, herriak berak kendu behar diela eta nik omentzatutu nago gainera kenduko diela. Hori da gure bidea eta argi utzi nahi dugu hasieratik guk horrelakoetan ez dugula parte hartuko.